Kaixo lankideak. Beitu, 3. modulan gaude jadanik. Eta berri onak ditut. Modulo honetan, 2 atasa baino ez baitugu burutu behar. Bideo tutorial honetan, lehenengo atasa zertan datzan azaltzen saiatuko naiz. Zaila izan daitekelako ulertzea zer eskatzen zaigun. Atasa honek irisgarritasuna eta inklusioa du izena. Eta honen helburua gure material propio sortzea izango da, iduren printzipioak oinarri hartuta. Hau da, zehatz mehatz egin beharko duguna. Lehenengo eta behin, dokumentu hau irakurri beharko dugu. Diseño universal para el aprendizaje izeneko dokumentu horretan, iduren oinarriak eta printzipioak azaltzen dira. Behin hori irakurrita, beste dokumentu bat erabili beharko dugu. Idu sintesi taula adibidekin deitzen dena. 9 orriko dokumentu honetan, idu printzipioak azaltzen dira, jarraibideak sailkatuz, eta jarraibide bakoitzaren deskribapena eta adibideak aipatuz. Atasa burutzeko, eskatzen digute adibideetatik, hau da, 3. zutabe honetan agertzen diren adibideetatik, aukeratzeko 5. Eta 5 horiek kontutan hartuko ditugu gure baliabidea sortzeko orduan. 3. fitxategi bat erabili beharko dugu. Beitu, hau da, Carrington gurpila. Dokumentu hau aztertu beharko dugu, eta hemen dauden aplikazioetatik bat aukeratuko dugu gure baliabidea sortzeko. Egia da gurpilak urte batzuk dituela, eta baliteke izatea hemen aipatzen diren aplikazio batzuk obsoletak izatea. Gainera, azkenengo urteotan sortutako aplikazio berriak gurpil honetan ez daude sartuta. Hala nola, Canva edo Geniali. Hau da, aukeratu beharko dugu aplikazio bat, Carrington gurpilan baldin badago ondo, baina baldin ez badago ere, aukera izango dugu erabiltzeko. Hauek izango dira balidatzeko irizpideak. Lehenengo eta behin, egin beharko duguna izango da estekatzea baliabidea. Gogora ezazue, ez dugu baliabide bera igo behar, baizik eta esteka. Behin estekatuta, online testu kuadro horretan idatziko ditugu aukeratu ditugun 5 adibide horiek. Oso argi gelditzeko zeintzuk izan diren guk gure baliabidean erabili ditugunak. Eta bukatzeko, ziurtatu beharko dugu aukeratutako dua irizpide horiek presente daudela gure baliabidean. Behin ziurtatuta 3, entrega egingo dugu. Atasa burutzeko edo ulertzeko ez denez erraza, nik prestatu ditut adibide batzuk. Hau da, sortuko ditut 3-4 baliabide ezberdinak, prozedura osoa jarraituz, zuei ideiaren bat emoteko ea zenolako baliabide sortu aldu zuen. Kontutan hartu mesedez, adibideak besterik ez direla izango. Zuek gutxi gorabehera jakiteko zelan sortu zure baliabide propio. Venga, animo! Oso gutxi gelditzen zaigu eta. Hurrengora arte!